Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Tafallako ikastolako zuzendari den Paula Arregi etorriko da gure platora. Eta ondoren, Baztango berdintasun batzordeko Eider Perezekin ere hitz egingo dugu. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1885ko abenduaren 9 Dolores Ibarruri jaio zen. Gainera, abenduaren 9 ere, baina 1925 Pablo Iglesias, PSOE eta UGTren sortzailea hil zen. Horretaz gain, 6 urte beranduago, 1931 Espainiako Konstituzio Errepublikarra onartu zuten. Eta azkenik, gaurko egun batez, baina 74. urtean, Paul Landers Rammstein taldeko gitarra jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur abenduaren 9 osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 475 COVID positibo berri zenbatu dira Nafarroan Foru Gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Lurralde Kohetsiorako departamentoak abenduaren erdialdean hasiko ditu 121 errepide nazionalaren laugarren zatiko obrak 21 milioi euroko inbertsioarekin. Klub Atletiko Osasunak Nafarroko urrezko domina jaso du gizarte Nafarrean lortutako bere ageriko errote soziala saritzeko. Mugari gabeko emozioak sentimentuek konektatzen gaituztela frogatzen duen esperimentua da. Nafarroaren eguneko ekitaldi nagusian politikaren zerbitzu publikorako bokazioa eta foru komunitatearen oparotasunerako ekarpena aldarrikatu ditu Nafarroko lehendakariak. Iruñeko udalak kilometro erdi bidegorri baino gehiago hobetu du azpilagainan. Bideotik, argazkietatik, instalazio bisualetatik eta oihaletatik ikusitako artea, Debaldezko 6 erakusketa ikusgai Ziudadelan. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Behin-behinekotasun abusua dela eta interinoak finkotzat jotzen dituen epaiak, 100 eskaerari bidea irekitzen diela dio titularrak. Horretaz gain, 13 hilabetetako zifrarik altuena erregistratu dela azpimarratzen du azalonek, 655 COVID kasu berrirekin. Argazkiaren bidez aldiz, Merkel aroa amaitu dela jakinarazten du. Gai aldatuz, Eskribaren erreformak ez dituela epeluzeko pentsioak bermatzen nabarmentzen du Notiziasek. Bestalde, Nafarroan erdimailako klasean sartzeko zailtasuna areagotu egiten dela aipatzen du. Baita agertoki publikoetako teknikariek abenduaren 18 greba deitu dutela ere. Horretaz gain, Osasun Sailak autoan edo terrazetan erretzea debekatu eta zigarro elektronikoa mugatu nahi duela iragartzen du. Kirolarloan, Sergio Herrerak 14 milioi euroko desegite klausularekin 2026 arte berritu duela jasotzen du. Eta azkenik, kulturan Durangoko azokak egindako aurrez aurreko apustuan 25.000 lagun bildu dituela aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, 6. olatuak ingresatu eta kasu gehiago suposatzen ditu Nafarroan 5. baino. Argazkian, Osasunak lesioagatik areso galdu duela nabarmentzen du. Bestalde, barra borraska Nafarrora euri biziarekin eta elurrarekin iritsi dela jakinarazten du. Gainera, auto elektrikoek Volkswagen Nafarroaren etorkizuna argitzen dutela azpimarratzen du. Gai aldatuz, Gabonetako azoka Iruñeko zezen plazara itzuliko dela iragartzen du. Eta bukatzeko, Noaingo aeroportuan ongietorria kamera termikoarekin egin dela aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra Durangok berriz ere arnasten duela da, baldintza pandemikoetan. Argazkiaren bitartez, Merkelen aroa amaituta agintea Scholzek hartu duela nabarmentzen du. Eta amaitzeko, Biarritzen aurkitutako gorpuzkia etxegabe batena dela jakinarazten du egunkari honek. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Albiste nagusiak Durangoko azoka gazia baino gehiago gozoa izan dela azpimarratzen du.
Bestalde, Nafarroan 655 koronavirus kasu atzeman dituztela nabarmentzen du, kopururik handiena iazko urritik. Horretaz gain, Euskaltzaindiak euskararen gramatika aurkeztu duela jakinarazten du, erreferentziala izateko helburuz. Eta amaitzeko, Merkelen aroa bukatuta, Alemaniako kantziller Olaf Scholz aukeratu dutela jasotzen du azalean. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak haurreskoletako gurasoa den Ainhoa Jauregiaren deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, Iruñeko hegoaldeko auzoetan ez dagoela euskarazko murgiltze ereduko haurreskolarik. Eta bestalde, Santos Indurainek osasun egoera delikatua dela iritzita, ez dituela neurri komunitarioak baztertzen ere jasotzen du komunikabide honek. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Ostegunean, euritan jarraituko dugu. Berriro ere, batez ere, Kantauri isurialdean egingo du gehien, eta goizaldean zaparrada trumoitsuren bat bota eta txingorra egin dezake. Gainera, egunaren lehen zatian eta arratsaldeko lehen orduetan eta ipar partean, euria etengabe egingo du eta prezipitazio dezente pilatu daiteke. Goizaldean, elur-kota 800.000 metro inguruan egongo da. Araba ekialdeko zenbait lekutan 500-700 metro inguruan. Goizean, azkar igo eta eguerdirako 1.500 metro ingurura igoko da. Mendebaldeko haizea bizi ibiliko da eta temperatura apur bat igoko da. Eta bihar, giro euritsuak jarraipena izango du. Euritan ibili beharko dugu eguna eta berriro ere litro kopuru handiena ipar partean pilatuko da. Arratsaldean 1.400 metrotik gora botatzen duena elur moduan egingo du. Ipar mendebaldeko haizeak zakar joko du, bereziki kostaldean eta Ebro ondoko eskualdean. Temperaturak berdin jarraituko du edo agian apur bat gorago. Orain, Tafalla ikastolako zuzendari den Paula Arregi etorri da gure platora. Kaixo, Paula. Kaixo, egunon. Egunon, zer moduz? Ongi, esan beharko. Bai, zer moduz ikastolatik? Bueno, goera honetan, esan behar dugu gauzak ez dabiltzala nahi bezain ongi, baino aurre egingo diogu. Ze dago besterik. Alden bezala moldatzen orduan zabiltzate. Bai. Pixkat guztiak bezala. Bai, egunak egun, orduak ordu. Bueno, egia da ez, zuek aurten jaso duzuela Nafarroa oinezaren erreleboa. Hori da. Eta 2022ko oineza aurkeztu zenutela, ez, duela aste batzuk. Hori da. Pospozik gaude, egia esan guretzat oso momentu polita da, eta horrek ematen digu indarra pizkat, zoriontsuago aurre egiteko hainbat egoereri. Zer dela eta, da momentu polita oraintxe zuentzat? Bueno, uste dut azkenean pandemia honek utzi diguna ez da erraza izan. Eta uste dugunean pizkat gauzak baretzen hasiak direla, aukera dugu berriz ere gure ikastola indartsu, ez dakit, kanpora ateratzeko edo, eta, bueno, suposatzen duenari aurre egiteko. Familiak berriz elkartzeko, auzolanak berriz bizitzeko eta ikastolaren sentimendua berpizteko. Oso, ongi. Bueno, orduan berez ez, Nafarroa oinezerako oraindik asko falta da, espero dezagun egoera normaltzen. Hori da, asko falta da eta espero dugu gauzak normaltasun baten barruan ospatzea. Bueno, dena den bestela ez, Lizarrakoen eredua ere, hor dago ez zela oso... Mirestekoa. Lizarra ikastolaren lana izan da izugarria. 2 urtez egon dira, Nafarroa oineza prestatzea. Ez da bat ere erraza, gu bizitzen ari gara eta lan pila dakar, eta zorionak Lizarra ikastolari noski. Orduan hasieratik ja lanean zabiltzate prestaketekin. Nik esango nuke uda horretik ja bildu ginen, hasi ginen lanean, batzordeka, eta batzutan lana pilatzen da, beste batzutan lasaiago daude, baina egia da ez dela eteten, aurrera doa etengabe. Beti badago zerbait berria edo... Beti dago zerbait. Baina pozik, egia da, guretzat zerbait berria da, gazteak gara, baina gazteak ez direnak ere hor daude laguntzen, eta oso polita bilakatzen ari da esperientzia hauek. Eta egin zenuten aurkezpen horretan ere jende askok ez, hartu zuen parte nolabait edo, Tafallako elkarte edo talde desberdinetako ordezkari asko izan ziren. Gonbidatu genituen herri desberdinetako elkarteak, eta
Tafallako ikastola ez da bakarrik Tafalla. Tafalla eta ondoan dituen herri pila, eta denok parte hartu genuen pixkat esateko hementxe gaude, egingo dugu gure Nafarroa Oineza 2022 erdian erein, eta denak gonbidatuta zaudete. Eta da, aurkezpen horretan zer egin zenuten? Bueno, pues egin ditugu bi zatitan bezala. Lehenengo egun batean egin genuen dendaren inaugurazioa edo, eta hor gure erraldoi konparsa eta dantzariak parte hartu zutela, kale jira bat egin genuen, gure herrikoen parantzatik dendaraino, aurresku batekin, eman genion irekiera, eta hori izan zen pixkat aurkezpen txikia, baina gero izan genuen beste bat asko handiagoa, izan zela Tafallako kulturgunean egin genuen desfilea. Eta hor 230 pertsona okerez banago hartu zuten parte, gure arropa erakusten, eta ez bakarrik hori, lehendakariak eta biok logoa eta leloa aurkezten, eta hor zegoen jende guztia, 415 pertsona etorri zirela, pixkat aurkezten gure Nafarroa Oineza, eta hor bai eman geniola hasiera jai erraldoi honi. Jende asko joan zen ere, ez? Ikusle bezala eta... Beteta eta zoriontsu. Espero zenuten, halako arrakasta? Bueno, nahi genuen, eta egia esan, lortu genuenean, geratu ginela ase. Bai. Eta, konta iguzu pixkatzen den leloa eta logoa, ez? Tafalla 2022ko leloa, bada erdian erein, guretzat oso esanguratsua da, bi hitz, baina bi hitz horiekin asko azaltzen dugu. Erdian, Tafalla Nafarroaren erdialdean dago kokatuta, eta gainera aurten 50 urte betetzen ditugu. Iaz, gaur aurten ja 50 gehi bat ospatuko dugu, baina mende erdi bat ospatzen dugu, eta erein, erein zabaldu, erein euskara gure zonaldean, hori da lortu nahi duguna. Erdian erein egiten du lelo txiki, baina oso handia guretzat. Oso esanguratsu. Bai, eta logoa ezkur bat da, arte ezkur bat, gure zonaldean oso ohikoa da, eta gainera badugu ikastolan oinez basoa, 2011an egin genuen Nafarroa Oinezari esker sortu genuena auzolanean, eta dena artez beteta, arte ezkurrez beteta. Orduan pixkat horri ere keinu bat egin diogu, eta hor dugu logoa eta leloa. Eta jendeari gustatu zaio orokorrean? Asko, bai, beti zalantzekin zara, ez da erraza adieraztea asko gutxi batekin, baina uste dugu asmatu dugula, eta gero arropan eta oso polita geratzen da. Hori ere garrantzitsua da, ez, azkenean? Bai, bada. Orduan Tafallan denda irekita duzu, ez? Bai, irekita dago, ostegun, ostiral eta larun batetan, eta online denda ere ireki dugu berriki, eta hor edozein momentuan, eta edonondik eros daiteke, ez bakarrik arropa, bestelako detaileak, oparitxoak, orain olentzer hori eskatzeko, primeran datozenak. Horitu daitezela, ez? Bai, noski, eskutitzan jarri behar dute. Eta, Nafarroa Oinez honekin, ez, helburu nahiko zen dituzkete bete? Hainbat helburu ditugu. Batez ere eta lehena izaten da gure zonaldea euskaldundu. Jarraitu euskalduntzen, gure ikastolak 50 urte daramatza euskalduntzen, baina gero ere ditugun pedagogia berriei erantzun bat emateko espazio berriak behar ditugu. Oso garrantzitsua da, gaur egungo gizartea oso desberdina da, haurrak desberdin hezi behar ditugu eta horretarako behar ditugu gela berriak. Lehenengo mai eta aulki horiek atzera utzi, espazioak ireki, argia eman, txokoak eraiki, hori da beste helburu oso garrantzitsu bat, haurrak dira hor erdian daudenak eta garrantzitsuena. Eta gero ere, 2011 urtean, egin genuen Nafarroa Oinezari esker, sortu genuen eraikin berri bat DBH-koa dena, eta horrek ere ekarri ditu zor batzuk ordaindu behar ditugunak. Beharrezkoa izan da, baina horretarako ere erabiliko dugu gure Nafarroa Oineza. Helburu desberdinak. Desberdinak, baina azkenean pentsatzen dugu, lortuko dugu, guzti hori nolabait ere aurrera eramaten. Hala edo nola, ez? Ea egoera ere nola doan, eta zer gertatzen den. Bai, gure ahaleginak joango dira horretara behintzat. Eta nolakoa izan da, ez? Urte hauetako ibilbidea aipatu duzu 50. urte hurrena ospatzen duzuela. Oso gora beratsua, 8 familiekin hasi zen 70. hamarkada, baina egia da, familia horiei esker eta etorri diren guztiei esker, ikastola pixkanaka handituz joan da. 4. Nafarroa Oineza dugu hau, eta Nafarroa Oinez bakoitzarekin
lortu dugu eraikinak handitzea, eta behar ditugun gauza guztiak nolabait ere eraikitzea. Eta gaur egungo egoera oso bestelakoa da. 318 ikasle inguru ditugu, 215 familia oso desberdinak, baina egia da, berriz ere ikastolako sentimendu gogor batekin. Guretzat oso garrantzitsua da hori. Kooperatiba bezala, denon artean egin behar dugun lana, auzolanak, eta horrek dakarren gero emaitza edo izugarrizkoa da. Eta oso polita da elkarren artean lan egitea berriz. Eta somatzen da zonaldean emaitza hau, urte guztiagotako emaitza, somatzen joan da. Asko, horregatik egin genuen ekitaldi ofizial horretan, lehendakari hoiak, ikasle hoiak, ikastolan egon diren familia guzti horiek gonbidatu genituen guretzat oso garrantzitsuak direlako. Eta gaur egun, haiei esker gaude hemen. Orduan ez, pixkatu omentzeko ere eta eskertzeko orain arte egindako guztia. Eta denek hartu nahi dute parte, egia da, ez dute ez dakit oroimen txarra edo. Bueno, seinale oso ona. Oso ona, hori da, bai. Eta adibidez ez, euskararen egoera momentu hauetan, Nafarroa erdialdean nolakoa dela esango zenuke? Bueno, zaila, ez dugu erraza, baina ez da ere duela hainbat urte zegoen egoera. Baditugu bestelako traba batzuk, baina uste dugu gazteok eta ez hain gazteok euskara kalera atera behar dugula, ez bakarrik ikastolan. Euskara zabaldu behar da, aisialdian erabili behar dugu, eta hori da nolabait ere gure txikiei erakutsi behar dieguna. Euskara denontzat eta edonon, horregatik lehen aipatutako leloa erdian ere. Orduan momentu honetan agian zer pixkat arlo ikastolara edo akademikora mugatzen da bereziki? Zoritzarrez bai, baina uste dugu pauso bat dela. Bai, arazoa kokatuta dagoenean errazagoa dela, pixkat emaitza edo egoera horri aurre egitea. Hor dugu arazo bat, baina aurre egingo diogu horri, baina noski. Behin identifikatuta izan da, ez? Hori da. Bideak gero da. Euskaraz bizi behar dugu, ez bakarrik ikastolan. Euskaraz dena egin daiteke. Bueno, zenbat eta euskaldun gehiago egon, zonaldean ere, errezagoa izango da, ez? Gero euskara ikastolatik ateratzea. Hori da, guk lortu nahi duguna. Oraindik zaila da, ez? Agian esatean nola egin daitekeen hori. Nola hori zaila da, baina bagoaz gauzak frogatzen, bagoaz Nafarroinezak ere aukera emango digu, ekintza desberdinak antolatzen, nahi dion guztiari ongi etorria emateko, gurekin parte hartzeko eta euskarari behar duen indarra emateko. Primeran, eta esan dugu ez, aurkezpen hori egin zenutela, eta orain baduzue beste zerbait antolatuta, ala momentuz? Momentuz ekitaldi hori prestatzea asko kostatu zen, izugarrizko lana izan zen, eta orain ez dugu hola ekintza berezirik prest. Egin dugun azkena izan da katalogo bat online dendarako, pertsona pila batek hartu dute parte, argazkiak egiten eta bar, eta berehala argitaratuko dugu, eta gerokoak ikusiko dugu, bai. Eta ikastola barruan somatzen da giro berezia edo? Bai, egiten ditugun ekintza guztiak saiatzen gara pixkat Nafarroa oinezarekin lotzen, aurreko astean Euskararen eguna ospatu genuen eta ikasleriak egin zituen gabonetako postalak ezkurrekin, gure ezkur famatuekin, eta egia da saiatzen garela, beti Nafarroa oineza hor presente izaten, gainera egite ditugun ekintza guztietan parte hartzen dute bai ikasle, bai irakasle, bai langile, orduan presente dugu egunero. Orduan ez, momentuz horrela ekintza publikorik edo ez duzue planifikatuta ez, baina ikastola barruan bai beti egunero presente dagoen zerbait dela. Hori da, zer egingo dugun handi oraindik ez dakigu, baina ikastolan barne egunero ematen diogu duen garrantzia noski. Eta ez dakit nola izan dezakegu ez, pixkat egiten zoaztenaren berri edo? Normalean baditugu sare sozial desberdinak, bai Facebook, bai Twitter, bai Instagram, eta hor argitaratzen goaz egiten dugun guztia. Egunean, daramagu, iaia egunero dago zerbait berri, eta hor izango duzue behar den informazio guztia. Primeran, orduan ez, urte korapilatxua edo behintzat lan askoz betetako urtea, ez? Bai, lana handia, berria da, eta niretzat berria ere bai, orduan, kudeatu beharra, baina pertsona askorekin, ez gaude bakarrik, laguntza dugu, eta batez ere gogoa. Hori da, guretzat garrantzitsuena, bai noski. Baina esan duzu ere, orain arte eta Fallako ikastolan egin diren Nafarroinez guztiek emaitza oso ona izan dutela. Bai, oso ona, baina batez ere pertsonen aldetik. Ze gero bai lortu dira emaitza onak, eta ez dugu ahaztu behar,
baina behar izan dugunean, hor egon dira familiak, laguntzen, ez egun bakar batean, behar den guztietan, eta mirestekoa da, eta eskerrak ematekoa. Bueno, eta aurten ez, berdin jarraituko du. Bai, espero dut bai. Oso ongi, ez dakit ez agian, amaitzeko zerbait faltatu izan den, horrela garrantzitsua Bueno, esateko. gogorarazi, 2022ko urriaren 16an ospatuko dugula Tafallan, eta noski baietz denok gonbidatuta zaudetela, gurekin parte hartzen eta ospatzen. Bueno, eta momentuz ez, denda irekita duzuela Tafallan, eta Hori da, etor online zaitezkete eta online ere bai. Primeran, mila esker. Mila esker zuei. Paula etortzeagatik, Vale. eta primeran joan dadila guztia. Bale, mila esker. Agur. Udalerrietako albistetara pasako gara. Uharten, larunbat honetan, kontzertu omenaldia eskainiko du Abesbatzak arratsaldeko 8:30 San Juan Ebangelariaren elizan. Eta bestalde, Gabonak gerturatzen ari diren honetan, konpartsa topaketa bat prestatzen ari da abenduaren 19an, konpartsaren lokalean, haur eta helduek Gabonetako zuhaitza apaindu dezaten. Horretarako, konpartsak informazio mahai bat jarriko du herritarren eskura kulturetxean abenduaren 9tik aurrera. Eta bertan, txantilloiak hartu ahal izango dira koloreztatzeko eta ondoren zuhaitzean kokatzeko. Iruñeko udalak azpila gainean dauden 2 bidegorri zati hobetzeko lanak amaitu ditu, guztira kilometro erdi baino gehiago. Auzoko ibarbideko parketik igarotzen den trazadura da, azpila gainako ingurubidean beste batekin lotzen dena. Jarduketa horiek Navarrasuma eta Iruñeko udaleko sozialistak udaltaldeek lortutako aurrekontu akordioari esker gauzatu dira. Horrela, hiriburuan bidegorriaren zati berriak egokitzeko eta martxan jartzeko lanekin jarraitzen da, bizikleta sare zabal eta konektatua izate aldera. Azpilagainako ingurubideak bazuen jada bizikleta zibiltzeko erreserbatutako eremu bat, baina neurriek 2 metro zabal ez duten betetzen udalak bidegorriei aplikatzen dien estandarra, 2,50 metro gutxienez, 2 noranzko dituzten bidegorrietan. Hala, zabalera hori 3 metroraino luzatu da, eta bideko espazioa kontrako aldeko aparkaleku banda bihurtuz lortu da. Lehen, eremu horretan zeharka aparkatzen zen, baina okupazio baxua zegoenez, ilaran aparkatzeko lekuetan aldatzea posible zen, aldaketarik eragin gabe. Era berean, errei horrek motordun zirkulazioarekiko zuen babesak ez zituen errespetatzen udala gaur egun jarraitzen ari den estandarrak, eta beraz, ura hobetzeko neurriak ere hartu dira. Kaixo, Aider, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Ongi. Bueno, zuek baztanenez, berdintasun batzordean noizbenka bilerak egiten dituzue eta elkartzen zarete, eta zer dela eta ez egiten duzue hau? Bueno, batzordearen helburu edo bilera hauen bat helburua, berdintasunaren edo parekidetasunaren arloan egiten diren ekintzak, hausnarketak edo bide orriak koordinatzea da, ez? Espazio hori sortzen da, gizarte eragileen, herritarren eta berdintasun zerbitzuaren edo udalaren arteko koordinazioa lortzeko, erabakiak elkarrekin hartzeko eta helburu komun batzuk ezartzeko. Gero ere bai, hausnarketarako eta aholkularitzarako gune bezala ere bai erabiltzen dugu udaletik batez ere, ez? Herritarrak aholkulari moduan izateko eta gauzak elkarrekin erabakitzeko. Eta bilera hauek zenbatero egiten dituzue eta zenbat pertsona edo nortzuk elkartu izarete? Bueno, beharren arabera deitzen dira, ez? Udalak edo parte hartzen duten edo zein eragilek beharra ikusten baldin badu, gai zerrenda bat prestatu eta deialdia egiten da. Momentu honetan parte hartzen dute talde feministak, talde kultural batek, talde politiko batek ere bai, herritarrak, guraso elkarte batek parte hartzen du ere, eta berdintasun zinegotzia, Oianko Garde eta ni, teknikaria.
Eta, bueno, hala ere, Baztango eragile guztiak deitzen ditugu hemendik ere bai aprobetxatuta tartetxo ematen diguzuela, parte hartzeko berdintasun batzordean. Orduan, denei irekia dago, ez? Bai, guztiz irekia da, eta de hecho guk edabide guztietara bidaltzen ditugu deialdiak egiten direnean. Denak jakinaren gainean egoteko. Bai, ados. Eta, bueno, aipatu duzu ez, pixkat zein den batzorde honen helburua? Bai, esan dudan bezala, koordinazioa da helburu nagusia. Erabakiak agente guztien artean hartzea, azken finean udalak herritarrentzat lan egiten du, ezta? Eta hori da gure helburua denon artean berdintasuna sustatzea. Eta berdintasuna sustatzeko ere nolabaiteko ekintzak edo jarduerak antolatzen dituzue? Bai, hala da, ekintza asko antolatu dira batzordetik, ni maiatzan sartu nintzen lan egitera, baina aurretik ere bai batzordea martxan zegoen, eta hitzaldiak, lantegiak, mobilizazioak, elkarretaratzeak, antzerkiak ere bai, orain momentu honetan, ni berdintasun zerbitzuan lanean nagoenetik, eta ja estableki postua bete denetik, gogoeta prozesu sakon bat bultzatu dugu batzordearekin batera, eta batzordearen aholkularitzarekin, noski. Orduan, momentu hauetan gogoeta prozesu horrekin zabiltzate? Bai, momentu honetan, gabiltza berdintasun planaren ebaluaketan, eta horrekin batera erronka nagusien identifikazioan. Diagnostiko berdintasunaren alorrean nola gabiltzan, diagnostiko moduko bat prestatzen ari gara, eta horrekin erabakiak hartu behar izango ditugu, ez? Nolako plangintza mota planteatu nahi dugun hemendik aurrera. Eta zergatik iruditzen zaizue garrantzitsua halako bilerak egitea eta ez? Edo nork parte hartu ahal izatea? Begira, eragile eta herritarren ahotsa uste dugu ezin dugula galdu. Ez da beharrezkoa, baizik eta ezinbestekoa da, ez? Berdintasuna ardatz, ikuspuntu eta metodologia desberdin aunitzetatik landu daiteke eta lantzen da, de hecho, Baztanen, eta eragile bakoitzak bere metodologia, bere ikuspuntu, bere agenda, bere lehentasunak dauzka. Orduan, eragileen arteko komunikazio eta koordinazioa ezinbestekoa ikusten dugu, azkenean indarrak eta rekurtsoak hobetu aprobetxatzeko. Eragile asko daude inplikatuta esan dudan bezala, gizarte guztia dauka esku hartzea gai honetan, beraz, ezinbestekoa da gure artean helburu nagusi batzuk argi uztea. Azkenean, denok elkarrekin indar gehiago daukagula oso argi daukagu. Eta erresa da zuen artean adostea, gauzak adostea edo, ez? Ados egoten zarete, ala agian gero bakoitzak prioritate desberdinak ditu. Bueno, egia da bakoitzak prioritate desberdinak dauzkala, ez? Azken finean, berdintasunaren gaia denoi ukitzen digu modu berdin eta desberdin batean, edo partikular batean ere bai, eta bakoitzak bere ikuspuntutik lehentasun desberdinak dauzka. Hala ere, beti badira gai batzuk edo helburu nagusi edo oso handi batzuk denok amankomuneak dauzkagunak, ez? Orduan, hortik bilatzen dugu bidea. Ederki. Eta, duela gutxi ez, azaroaren 25 pasada, data garrantzitsua dela ere berdintasun alorrean, eta ezakitzuek nola baloratzen duzu egun hori? Hurrengo bileran solastuko gara horren inguruan, hor planteatuta dago azaroko 25ko edo 25aren harira antolatu ziren ekintzen eta ekimenen inguruko balorazio bat egitea. Udaletik printzipioz, balorazioa positiboa da, jendea hurbiltzen da, ekintzetara, orokorrean mobilizazioetan ere bai jendarteak parte hartu du, baina, geroz eta herritar gehiagoren parte hartzea lortzea ere espero dugu hurren urteetan, ez? Hori da erronketako bat, agian? Hori da erronketako bat, bai. Eta orain, etorkizunera begira, baduzue beste zerbait antolatua edo ekintzaren bat, zerbait pentsatua? Errandudan bezala, momentuz berdintasun planaren ebaluaketa eta erronken identifikazioaren prozesu horretan gaude. Eta, txosten horrek emango dituen ondorioekin, hobe planifikatu ahal izango dugu etorkizuneko ekintzak eta lan ildo estrategikoak, ez? Hau bide luze bat da. Pixkanaka goaz eta badakigu ez dugula mundua egun batetik bertzera aldatuko. Hilabete honetan adibidez, alduntze lantegi bat antolatu dugu emakumeendako,
hastapeneko lantegi bat izango da, gaietara hurbiltzeko proposamen bat. Eta, bueno, hau izango da, abenduak 18 eta 22, asteazkenak izango dira, Erizkunenean burutuko da. Hemendik ere bai, gonbidatzen ditute emakume guztiak edozein adinetakoak, ze honek ez dauka adinik, parte hartzera, ez? Izango da arratsaldeko 5:30-tatik 8:30-etara. Eta gero, bueno, edozein informazio behar baldin baduzue, hor dago udaleko webgunean edo gure sare sozialetan gure telefonoa eta gure e-maila, eta edozein informazio eskatu dezakete hor ere bai. Eta gero hilabete bukaeran, badaukagu ekintza arrasi interesgarri bat, dela escape room bat, berdintasunaren alde. Eta, bueno, hori burutuko da abenduaren 28an, hori da, asteartea izango da. Eta, bueno, talde desberdinak izango dira, 6 talde lotual izango dira, egunean zehar, ordutegi desberdinetan. Informazio guztia ere bai, webunean eta gure sare sozialetan partekatuko dugu. Eta hori da momentu ikusten duguna, ikusterazten duguna. Gero bai egia da, prozesu handi bezala ere bai, martxan jartzen ari garela indarkeriaren inguruko diagnostikoa eta protokolo bat. Koordinazio eta arreta protokolo bat indarkeria jasaten duten emakumeen arreta egiteko, ez? Eta, bueno, hau aurrera aterata eta hurrengo plangintza batekin, urte batetan mugiarazi dugu gaia nahikotxo, ez? Plangintza berri bat, 3 edo 4 urtetarako, eta indarkeriaren inguruko diagnosi eta protokoloarekin, bueno, por lo menos aldatu dugu pixkatxo bat egitura, ez? Eman diogu egitura gehiago berdintasunaren inguruko zerbitzuei. Primera, bueno, orduan urtea bukatzeko momentuz badaude nahikotxo gauza. Bai, badaukagu lana, bai, ez zaigu akituko. Ez dakitez, zerbait faltatu izan den aipatzeko edo mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizukeen? Bueno, niri beti gustatzen zait aprobetxatzea horrelako edabidek ematen diguzuen tartetxo hauek, mezu orokor bat bidaltzeko, ez? Zango biztanleei errango nien, berdintasuna sustatzea edo bide hori egitea, ez? Berdintasunerako bide hori egitea, ez dela bertzen lana. Denon lana da eta enon artean egin beharko dugu. Berdintasunean bizi nahi baldin badugu. Denok badaukagu zer ikasi eta batez ere zer desikasi, ez? Zer egin eta zer esan. Eta gero zer hausnartu eta zer aldatu berdintasunerako bide honetan, bai gure buruan, bai gure inguruan daukagun pertsonengan, ez? Emakumeak aspaldi gabiltza hausnarketa horretan eta pixkanaka aldatzen, ahalduntzen, gure bidea bilatzen. Horregatik kontakoan aprobetxatuko dut gizonen txanda dela erteko, eta gizonei ertea ere bai, zuek ere baduzuela asko aldatzeko. Ez da matxista bakarrik emakumeak jipoitzen dituena, matxistak dena gara, eta izateari utzi nahi diogula erten baldin badugu, zerbait ere egin behar dugu horren inguruan, ez? Eta hori da, nik uste mezu bidali dezekedan mezu potenteena, bai. Hori da. Mila esker, orduan, Eider, gurekin hitz egiteagatik eta guztionen berri mateagatik. Eskerrik asko zuei, izango dugu ere bai aukera gehiago aurrerago, eta, eskerrik asko Xaloari, tartetxo hau hartzeagatik, gai garrantzitsu honi denboratxo bat emateko, ez? Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, eta beste bat arte. Vale, mila esker. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker, oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.